Kaixo, udaberrian gaude. Eta gainea gaur, beroa egiten du, orduan pentsatzen da entsalada bat egitea. Eta zein entsalada egingo dugu? Egingo dugu kinoa entsalada. Kinoa ez da zereala, ez da lekalea, berriz hazi bat da. Ez du glutenik, eta funtsezko aminoazido ideia guztiak ditu. Beraz, esate dute dena elikagai kompleto bat. Kinoak dauka saponina. Saponina pozoitsua da horregatik normalen guk garbitzen dugu kinoa. Ni pentsatzen dut ja ez dula saponina ukiko, baina baizpare nik beti garbitzen dut. Orduan, hemen daukat neurri bat kinoa. Orduan, ingoetena da, ba, garbituko dut hemen, normalen txorrotan egiten dugu. Garbitzen dugu. Eskurritu eta ja botako dugu lapiko baten. Bale, botako dugu bat eta erdi ur. Hola, betetzen dugu bat, oraino, botatzen dugu kinoan. Eta dain, erdia. Bat eta erdi. Gatza. Eta sutan jarriko dugu. Jarri dugu atope eta tapatuko dugu. Iregiten hasten denean jetxiko dugu sua. Eta utziko dugu, esan dugu, 10 minutu egosten. Suabe. Bueno, bitartean egingo duguna da, prestatuko dugu entsaladako osagai hauek. Hortarako hemen dugu tipulina, ba egingo dugu txikitu pixkat. Tomatea. La tomatea. Dadotan jarriko dugu. Perrexila. Txikitu gara. Hemen dezakegu zilantroa, albahaka, oreganoa nahi badegu. Edo zein belar. Vale, ba, hiru gauza hauek ja ditugu prest entsaladako. Bueno, hemen zainzuri berdeak ditugu, orduan hauek salteatuko ditugu gehitzeko entsaladarai. Orduan, puntak mostuko dugu hola, eta hola utziko dugu gerorako. Eta gainontzekoa, duguna da, txikituko dugu hola. Kaldea dakizue, gogorra izatea, orduan ja geldituko naiz, hemen, eta hau, fuera. Orduan, zingoetan ekin.
botako ditugu zainzuriak. Hortarako botatzegu oliba olioa, piskat, zainzuriak, bez, kustezue puntak eta gainontzeko atena. Olaxe. Gaz piskat. Eta nartuko dugu minutu bat. Olaxe. Vale, eta horrein zingo dugu daukagu ura, ba, botako dugu txorrotzada bat ur. Hola? Eta tapatuko dugu. Eta utziko dugu hor evaporatu arte. Eta ja, einak egongo dira. Bueno, itzaliko dugu ja sua. Ikusiko dugu nola dagoen. Ya está. Ya egosita dago. Al dente. Gainea mantentzen du kolorea. Ahora erabiliko dugu, botako dugu plater hontan. Gero entsaladan erabiltzeko. Bueno, ya 10 minutu pasadia, itzali dugu sua eta ikusiko dugu nola dagoen kinoa. Orduan, egingo dugu nahasketa. Hortarako hartuko dugu kinoa eta botako dugu. Hementxe, bol baten. Eta hemen gehituko dugu punta hauek ez eta erabiliko dugu gerorako, baina zati txikiak bai. Gehituko dugu hementxe zati txikiak. Hola. Nahastuko dugu. Kinoa ja epela dago. Eta orduan, orain gehituko dugu platean daukaguna. Tipulina, tomatia eta perrexila. Eta ondo nahastuko dugu. Bueno, torain alineatuko dugu pixkat gatza bazu, baina hala ere pixka gehiago botako dugu. Limoizukua. Eta oliba virgen extra olioa. Nahastuko dugu, eta badugu prest aurkezteko. Oso plater freskua izango da. Gainera oso kompletoa da.